Abisua Carmengo Amaekaldiko bidaiarentzat. Bizi osorako destinoa. Gago Santokiaren atetik sartu. Aviso para los pasajeros del vuelo Carmen Guama. Destino de por vida. Embarque por la puerta allí donde estemos. Zuen falta sentitu dugu 3 hilabete hauetan. Asko gogoratu gara zuetaz. Denbora honetan ondo lan egin dozue. Ondo pasatu dugu naiz eta tintontzean gauza asko gelditu. Talde berezia zarie. Ez bakarrik COVID-eteko promozioa zarielako. Baizik eta almen mugabea izategaitik. Zuen elkartasunagaitik. Erakitsu duzuen erantzukizunagaitik. Zuen lanagaitik, aleginagaitik eta laitasunagaitik. Lekzio bat emon deuskuzue eta harro gagoz gaur egungo egoeretan aurrera atera zarielako. Seguru ez garala ahaztuko zuetaz. Bidaian zehar hegaldiagaz disfrutatzeko hemen daukozuez Carmengo Ama ikastetxeko leku esangurutsuenak. Bakoitzak hor bizitako esperientziak gogoratzeko. Hasiko dozuen bide berri honetan, zuen familiak, lagunak eta ezagutuko dozuen jende berria izango dozue. Baina baita gu ere, nahi dozunean eta behar dozuenerako hemen egongo gara, gure partez zarielako. Eskola beti gongo da zabarit zuentzat, eta plazera handia izango da zuek bueltan izatea. Beti sentitu Carmengo Amaren familiaren parte. Ez galdu jakin mina eta gogoratu norbera izateak egiten gaituela handi. Bideo honetan esaten dan bezala. The lesson I want you to learn is it doesn't matter what you look like. You can be tall or short, or fat or thin, or ugly, or handsome, like your father. Or you can be black or yellow or white, it doesn't matter. What does matter is the size of your heart and the strength of your character. Etapa bat amaitzen da, beste bat hasten da, baina elkarrekin jarraitzen dugu. Zorte on!